Gaurko gomiatuak 180 graduko bira eman zion bere bizitzari. Ze lehen eskupilotari profesionala zen eta orain dauka ehortetxe bat. Oso tipo majoa da, ez dautu nahi duzu? Hombre, nahi Gurera dator, Mikel Idoate! Hortxe gure sopa, Mikel. Zer moduz Idoate? Oso ongi, pozik hemen ogotagatik. Deituko dizu pilotari hoi, edo enpresari, edo Mikel. Mikel hobe ez, azkenean bestea bakarrik postua edo bizitako espiritzeak dira eta Mikel ni nahi. Lagunek nola hitzen dizute? Idoate. Idoat, bale. Bai, kuadrillan beste Mikel Konfiantzan bat ere laguntzako badugu Idoate, eta bai, hori azkenean da. ez Eta juergan util katxarro. Esaten diote, bai. Juergan egia da, oraindik ere batek baino gehiagok geratzen zaituela, ez da, Mikel? Bai, egia da, jendeak memoria asko duela, ez? Azkenean ni 2006 urtean retiratu nintzen, 14 urtean lesionatu nintzen, eta ja urte batzuk dara matzat. Pantailan hola asko agertu gabe, baina bai, jendeak memoria hona du. Bueno, pantailan, barkatu, astero agertzen zara. Bai, baina, bueno, beste lan batzuetan, ez? Azkenean komentarista bezalari gara, hormega katean, egia esan da niretzako aukera polita batez ere gertutik berriz ere pilota jarraitzeko, lehengo lankideekin kontaktuan mantentzeko, baina, bueno, beste eragateko bizitza da. Zer modu zala ere, nik badakit pelotariek asko erreparatzen diotela esatariak esan duenari, esatari desberdinak arritzen zarete. Baina pelota nahi dien bitartean? Bai, noski. Osa, ematen nahi da, kale induta, joder. Bai, edo gaur ez dauka, arratsalderik finena. Hori entzuten dute, serio? Ez, entzun ez. Gero ikusten dute nahi eran. Gero, baina ez momentuan. Momentuan ez. Bestela zeba, joia. Horregatik, baina, eta zuk nola daramazu, zuk esan bezala lankide izan dituzun horien partiduak eta komentatzearena, iritzi ematearena? Ongi, azkenean, esan da, nik ere jokatzen duenean eta iritziren bat zitzaidan gustatzen ikusten nuenean, nahiko aserrea sentitzen duen, ez da? Orduan ni beti saiatzen naiz, eta baita Juan Carlosekin, lankidearekin ere, komentatzen positiboki, azkenean badakigu hor zenbat tentsio eta zezaila den pilotan beti ongi aritzea, dakiguna denok irabazi nahi dutela, eta azkenean saiatzen gara beti positiboki eta modu konstruktibo batetan partia komentatzea. Komentarista txintxoa zara orduan. Bai, eta gainera pilotariek esaten diate nahiago dutela olako komentarista bat izatea batzutan, ez? Egurra ematen duena baina. Norbait gaizki jokatzen duenean saiatzen gara ongi jartzen, eta ongi jokatzen duenean oso ongi. Ados.